da, auzolan egin ondaren orain gozetu egin naiz. Ui, nik ere gustora jango nituzke barazki batzuk. Ui, aizue, zui, ze barazki gustatzen zaizkizue? Niri azena ere joa. Dilistekin, edo baita entxaladan ere. Bistarako oso nati delako. Ba niri tomatea, vitaminaz betea! Ba niri azalorea, baina bakarrik ez, babarrunarekin, eta odolkiarekin, eta txertxarekin. Ba niri parakizu ez, piper gorria, ja, bizitasun ematen didalako, txu! Ba niri borruak, borru salda, ze saltza! Epa, epa borru salda! Eta zuen lagunok, ze barazki da gehien gustatzen zaizuena? Bidali marrazkiaren barazkia! Barazkiaren marrazkia, bai! Lagunok, bidali zuen gustukoa den barazkiaren marrazkia, edo arrogazkia, irrien lagunak puntu eusera, bai! Eta horrela zozketan parte hartuko duzu, eh? Aio!